egingo diogu. Aurrera alde. Ekainaren 3an Arbeko prosa euskararen alde. Ekainaren 3an larunbata euskararen aldeko 4. Amaraberri prosa ospatuko da. Aurrek eta alduek parte har dezakete prosa honetan. Arratsaldeko 5etatik 6etara jolasak izango dira aurrentzat. 6etan hasiko da Probosten plazan. Aurren lasterketa eta bukatu ondoren merendola bat izango da. Helduen lasterketa 7etan hasiko da. Bi lasterketa batera egongo dira. 1 kilometrokoa eta 6 kilometrokoa. Probosten plaza hasiko dira eta Loiolako Erriberako auzo zeharkatu ondoren berriro Probosten plazan amaituko dira. Ondoren merendola gozo bat izango da. Parte hartzeko ordaindu behar da. Izena eman alduzu azken momentu arte. Baina lehenengo ematen baduzu merkeago izango da. Jasoko den dirua Donostiako piratetzako izango da. Azken nagusia festa ederra prestatzeko laguntzeko. Animatu eta parte hartu! Ba, orain, Aitorrekin elkarrizketa bat prestatu dut. Kaixo, arratsaldean, entrevista bat prestatu dizut. Amaraberriko krosari buruz, azaitezen. Osondo iruditzen zait. Eta, bueno, lehenengo esan beharraukat, eskertzen dutela, zuen gonbidapena. Eta, bueno, orain ere galderen erantzunetan ikusiko ez duten bezala, zuek ere animatuta zaudete krosago egitea. Bueno, ba, nola da zure izena? Bueno, nire izena Aitor da. Eta, bueno, Aitor da, zuek esan duten bezala hasieran. Eta, bueno, ikusteten ez beste galdera batzu behar duzu, igual, aurrera atzen, ari, baina, bueno, entziko izan zuri. Zer eskola lau jaten zinen? Baina, kasualidade izango da, baina ni ere Amaraberri eskolan egon nintzen. Ez honetan, ez zerreria zen, egon nintzen, Morlan sekoan. Eta zen ez zuzu behiago? Hombre, ba, hemen egotearekin ez dakiz erresan, zen igaina Amaraberri auzokoa naiz. Baina egia esan, nire garaian pati oso politia denun Morlan zen, eta ni Morlan segin gelditzen ez. Eta nore egiten duzu lan? Bueno, ba, nire akaslea naiz, eta, bueno, ba, urteak pasala leku ez berriz lan nabil, baina, bueno, aurten egokitu zait egotea etxezetxeko zerbitzuan. Eta, bueno, hemen egiten duguna izaten da, ba, gaixo dauden umeak eta eskola joan ezin daitezkena, egin gaixotasunaren gatik, ba, ikaslauen etxetara juten gara, ba, klasean batera. Eta bere goten gara, ba, eskolarekin koordinazioan, eta oso interes. Eta zenbat urte dituzu? Zan behar naugat? Bueno. Baina, hogeita marra urte ditut. Bueno, ba, guazen krosaren duzko ganderak egitea. Oso. Zenbat urte da matzazu Amaraberriko krosa prestatzen? Bueno, egia esango dut. Ni aurrezen da zinaiz, antolakuntzan sartu aurten sartu naiz, baina egia esan aurreko urteetan ere egunean bertan egin behar ziren hainbat gauzetan laguntzen egonez. Noiz izango da krosa? Ba, krosa ekainaren 3an izango da, eta larunbata, azteko egune larunbata izan da. Zer ordutan izango da? Krosa, helduen krosa 7etan hasiko da, eta baino lehenagotik ere beste gauza batzuk egongo dira. Zer, eta zeren alde prestatu duzute? Bueno, ba, krosa hau duela lau urte hasi zen Euskara Batzordeak eskakizun bat egin zuelako, hemen auzoko gazte talde batzuei, pixkat euskara eta kirola uztartu edo lotzen dituen zerbait egiteko, eta bueno, horrela euskararen alde lasterketa sortu zen. Eta irabazten duzuten dirua zertarako da? Ba, urtez urte leku ezberdinetara bidaltzen dugu, baina aurten Donostiako piratentzako izango da dirua, edo hori pentsatu dugu eraikitzen dut zatea. Zer adinetarako izango da krosa? Bueno, adin guztietarako izango da, bai? Dago helduena, alde batetik,
umeek ere izango dute gain partaidetza. Orduan esan daiteke edozein adinentzako lanentzako prestatuta dagoela. Helduek eta umeek ordu berdinean egingo dute krosa? Ez, hori ja ez. Umeen krosa zeiak inguruan izango da, eta helduena zazpiretan esango da. Entzun dugu ordaindu behar dela, zenbat ordaindu behar da? Bueno, hemen esan beharra dukaz, ordaindu behar dutenak helduak direla. Bai? Eta, bueno, bi lasterketa izango dira, bat 3 kilometrotakoa eta beste bat 6 kilometrotakoa. 3 kilometrokoarentzako 5 euro eskatuko dira eta 6 kilometrokoarentzako 8. Hori lehenago bat egiten bada. Baina egunean bertan norbaitek apuntatu nahi badu, 12 euro zaino behar ditu. Bietako edo zen. Eta noiz bukatzen da izena emateko eguna? Ba, oraintzen esan duten bezala, ba, aukera dago azken momentu arte apuntatzeko izena emateko epea irekita egongo da 7an bat gutxi arte. Norbaitek azken momentu arte apuntatu nahi badu, antxe egortiko da aukera. Zer sari irabazten dira? Bueno, irabazlearentzako ba, betiko garaikurra edo trofeo txoa egongo da. Bai mutiletak eta binezketan. Eta gero horretaz aparte, ba, parte hartzen dutenen artean, egongo da, zozketa bat. Eta han sari moro bat egongo dira, ba, la perla juteko bizarrera, baskari bat, eta horrelako gauza. Orduan, aukerak, denek izan dituzte irabazteko. Bueno, ba, jantzun duzute, plan oso ona da egiteko, gogoratu noiz den, eta hurrengo bat arte. Agur eta eskerrik asko. Bai, hemen onera gombidatzen ari. Mila esker.